Azken asteotan, osasuna aitzaki gure eskubideak etengabe urratzen ari dizkigute. Gaur, inoiz baino garrantzitsuagoa da osasun fisiko eta mentalaz, elkartzaintzaz, komunitateaz eta oinarrizko eskubidetaz hitz egitea. Multinazionalen aurrean satoki txikiak babestea edota poliziaren kontrol eta errepresioaren areagotzea salatzea. Horrexegatik, ostiral honetan, abenduak 11, Orrietako gazteok kalera aterako gea gure aldarriekin. Transporte publikoa indartu, hezkuntza erratioak jetxi. Alokairuen ordainketak eten. Lanpostuak defendatu, oinarrizko rentak bermatu eta kriminalizazioa gelditu. 11 arrazoi daukagu kaleretara ateratzeko, beraz, ez zaitez etxean geratu eta har ditzagun kareak. Gure autoak bizitza. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izota, urratu dezake.